Hemen ibili naiz ni nire mantalaurrekoa kolorastatzen, baino gure irudia etekin ateatzeko hemen dakau. Aitziber badiola, ongi etorri, zer moduz? Egunon. Egunon, ze, kozinatzeko prest etorri zea? Bai. Bueno, irudia aholkularia zea, ze, garrantzitsua da koloria ateatzea gure eta etekina gure nortasuna eta irudiai, ez da? Bai, nik uste espia behiratuta esatea, adartonaz, hori denu behar dugula. Eta nire dena hori da. Pertsonak goxe sentitzen launtzea eta bortxita torri gaur. Piskazuk aldatuta koloreak eta saltza. Garrantzitsua eta biharrezkoa, nortasuna atea eta fundamentu egin ateatzeko, ez da? Hori da. Adi lagunak, zukalden hasiko da, zemuz moldatzen zen zukalden? Bueno, jaten hobeto, igual. Jaten hobeto. Baina, esaten dute jatea gustatzen zaigu noi sukaldatu ere zoz egiten dugula. Bai, eta gaine sukaldatu inberdean mimoakin, da geho jan mimoi gabe, Hori da. Bueno, baina zozea. Goxatzen ibiliko gea eta ikasten, beti bezala. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Itziber, garatuko izuen nundik nua ibiliko gean, errezeta berezia biteko garaian. Ingo deuna da patata rakleta, atakin beteta. Gaina erritmoa eta danak, Ondo hasia. Bueno, ingo deuna da, patata zuritu, raiatu, pixka zukatu, zeatikan ura ateatzen zaio, eta, utziko dugu iragazten, eta gero ingo deuna da, bestaldetikan gurinetan goxatu baratzuriak eta eskaia, eta gurin hori zapore hartu dunean, iragatziko dugu, eta gurin hori nahaztuko dugu patatakin. Eta horrekin ingo ditugu pare bat hola, talo izango bazian bezala, talo bat ingo dugu, bale? Kanpo ateako dugu, beste talo ingo dugu, eta huelta mate jo nian talo horrei, ingo deuna da, ata, konfit de pato, deitzea. Iztarra, konfita da, zeatikan bere koipetan indakua da. Eta xamurra gelditzea. Inda dao, baino bero puntua eman bihartzaio. Ingo deuna da, garbitu, mamila atea, patata horren gainen jarri, geho, gazta jarri baitare, eta beste indeun talo hori jarriko dugu gainean. Eta gero hori launtzeko, ingo deuna da, ensaladilla oso berezi bat. Urdai azpikuakin, piperrekin, olibekin, tipula eta luzorge rospinduekin. Dana txiki ingo deu, eta hau gaina ingo deuna da txikitu eta kurruskari utzi sartaian. Dena elkartuko deu maionesa batekin, eta lagungarri jarriko jo geho egiten deun raklet berezi horren onduan, bale? Esku garbitu bertutza ikusi hemen pintura dakatela dinibili naizela hor. Eta esku beti garbili bergea. Bueno, zugun urdai azpikua mosten, txiki iten, eta sartaia jarriko den martxan berotzen geho ikurruskari usteko. Bueno, Aitziber, jendia zerati nahi izaten du bere itxura aldatu. Bueno, itxura aldatu baino gehiago izaten da, hobetu zango nukenik. Jendeak aldatu ez du nahi izaten. Izaten du, hobetu, batez ere zango nukenik Euskaldunak egiten du lan asko, eta jendeak gual izaten. Eta hitzin egin aldaketa, baino launak eta asko zigarteko. Bai, hobetu, baino hor gehiagi nabaritu gabe. Eta, bueno, bakoitzak bere motibako, bere helburuak gutzen ditu, ez? Bat igual ama izan da eta hobeto nahi dukuz bere burua, o bestate lan aldatu du, o bestate banatu inda, o bestate bikoitza nahi bilatu, o alargun behatu da, o politikoa da, o aktorea da, o beti helburu txiki bat eten da horratzean, hobeto ikusteko nahi hori. Esango nuke, bueno, hori denok dugula pixkat, ez? Gizaki garen bitarten, ez dago edaderik ere, denen nahi dugu ondo ikusi eta espira behiratuta, ondo ikusten naiz, jolin, hor ikusten duanen ez ni. Eta adibidez askotan gertatzen zaiguna da ez gaudela guztua ikusten deunakin eta konfiantza falta eta etxeala guztua ateatzen etxetikan askotan, ez da igual? Bai, denoi pasatu zaigu, ez? Behin ez dakit afari batea, oskontza batea, o nubaiten hitz egin behar da, goizan zure bura ondo ikusi ez da, gero goizan poixkat inseguridad horrekin lan horta joan, relazionatzeko orduan ere, gure balorak askoz importanteagoa dira, baina gure itxura ere komunikatzeko tresna bat da, orduan gure pertsona da. Eta, esan dezun bezala, askotan, kutu txiki bat eman bertzaio eta hobetu, baino ez mozorrotu. Osea, batutan gertatzen dana da jendia, esan dezuna eskontzakin hori etorri zer askotan, ni eskontza okala badakau, eta Amerikan bestia pajarita, eta esan dira, mozorrotuta sentitzea, ez da? Eta batutan aurrea pasoen berren nire atzeite dugu, ez da? Hori da, jende izaten diot.
Ezaren pertsonana ezein. Claro, Hori claro. ezein. Mejor doble lan, gero Hori doble da. lan. Zure bertzio honena, baina zurea. Bai, hori Ezaren da. pertsona ezein ze, bueno, horrek bailbide motza du eta horrek ez du irauten ez. Claro. Aztebeteko aldaketa egiten dugu, baina gero gurera zeitzen dugu. Gero, atzea eta gero kerro. Hori da, eta Katxi hori, lama. Joseba ez dut ezaututa, hori Claro. ez. Zemar da, Joseba, guapo, baina Ja. ez dut ezautu, ba ez. Eta askotan bai kostatzen zaigu gure nortasuna ateatzia. Askotan esaten zuen bezala, igual ohitura gatik, o ze esango guen bestiak, o jarraitzen dugu betiko martxan, da ez dugu atatzen. Hori gertatzea asko, herri txikitatik eta auzotik atea eta hiriburura jun, da horren mateu, jendeak gora etortzeala, ez da? Bai, nik esango nuke igual ez da, nire burei lora gotatzeatik, baina nire lanik, nire lanen hortan naizela trebea, ez? Partzuna hile entzun zer nahi duen, nola sentitzen den, eta zer behar duen ondo sentitzeko. Orduan, askotan prejuizio asko ukitzen ditugu batez ere herri txikitan, baina hunditan ere, Ba, ez da. Gure talde txikitan bizi gara, talde horietan igual onartuta duteko itxura berezi, itxura bat eukitzen dugu, eta jendeak hori aldatu nahi duenen eukitzen du, kritika txiki horren beldur txiki hori, ez? Ez da izaten kritika ez daki zeinena, igual da bere bikotea, bere gurasoa, o bere umeana, o bere lagunana, da zentzutatik, no, asasola jantzita, o... ez daki, izematezu, izematezu... O peluketik ateatzen zeak izan guztua, eta izindek, eta ja kikildu itezea, no, segundu baten. Hala da. Zango nuke gaina Kiston beta horreko politak eros dituzu, kiston ondo sentitzen zea, eta jendeak, no, horrekin da, ja. Eta hori ez. Da horrek egiten du, batzutan, hau ingo nuke, baina, ondarrun bizita ez, baina... Ete belan nahi da ez baina honi jende izaten du, igual bizita usten ete lan nengozu, eta ondarro biziko zara, eta igual zure gure hortan ordu bizitza motza da luzea da. Da beta horreko jani behar dituzu jantzi, eta txapelori nire zure jantzi, da esan beti hau xe. Ni posi bizitzeko hola jantzi behar naiz. Eta hor kontrako aldea junda, batzuk gehiagite guenean atzea inbier diozu, ez hain pasa, ez da? Ez da inor pasatzen, ate inbier dia, loratu inbier da, koloria eman behar zailo gauzai. Bai, bera, honik adibide garbina nire alaba daukat, nire alaba transensuala da. Mutia jaio zan da neska da, eta Bartzelona bizia eta jazten da, ez generotan ez, bera nahi duena. Jende bat igual birituko zeio gehiagi dala, gutxiegi dala, baina segun ze lekutan mugitzen garen ere gehiagi gutxi hori aldatu iten da. Orduan, itxura subjetiboa da. Bai. Orduan, pertsonak lehenengo beharra behar duena da bere burakin guztua jaztea. Eta sentitzea, ni hausen naiz. Eta gero beste batzurik, gehiagi iruditu du gutxiegi, hori subjetiboa da, zer da ondo jaztea eta zer txarto jaztea. Segun zeinen kriterio hortan, ez? Eta nun bilatzen dezuzuk, nun harrapatzen jozu, nola harrapatzen jozu, nola dan oreka hori mantentzia? Pertsonan beharran arabera, pertsona zerrezkatzen duen. Pertsona batek igual oso minimalista eta oso diskretoa behar du bera posi bizitzeko, eta beste batzu behar dugu maximalismoan bizitzea, nahiz eta zeraman, zeraman. Eta bakoitzak deno gara desberdinak eta deno ditugu behar desberdinak. Orduan, pertsonai horregatik marzaio entzun zer behar duen. Eta nola dakizu zehazki, esan dezun bezala entzun, elkarrizketakin, ezautu inbiarrezu pixkat pertsona hori, ezta? Hori da. Nik galerna zuion Donostian lan egiten dut, eta pixkat izaten da, elkarrizketa bat, pertsona Joseba, eta Joseba, ze pasatzen gatzu, ze nahi zu. Askoaldi ikusten nahi serio egio, nahi dut kolore gehiago, nahi dut modernoago, nahi dut eleganteago, nahi dut zer nahi zu, zer nahi zu. Lehenko galdeketa egiten da, pixkat aztertzen da zer behar duzun, izaleik momentu hortan behar duzun hori ere igualmente bi urteaz behar izatea, beste zoze behar izatea. Zerren bila jute zaizu jendia gehiago? Lan kontuak, esan dezun bezala bikote kontuekin, zein izaten da biharra hundilena? Gehiena tortze zai jendea, aitzi, aspaldin ikusten naiz, gauzak erosita ere, enaizela ondo ikusten. Eta etxean daukadan erdia ez dut erabiltzen, eta berri erosita ere, sensazio berdin jaukat. Enaiz ondo ikusten, orduan hori normalean kolorean azterketak konpontzen du. Koloria, ez dugu asko iteula, ez da? Beltzez jantzik, gordiz, burdin, bakoitzak ere, segun tono esate duzuna, hobetu iteizula, ez da? Hori da. Batzutan esate duzuna, kolore hau zondo di joan zurekin. Eta hori nola topatzen dezu? Zer da, azal kolorea begillakin balin bai joa begillak, hiliakin ebai? Konjuntu inbier du? Hori da, izaten da, harmonia bat bilatzea, azalaren tonoa begia hilarena, eta arroparekin, eta gehien baldintzatzen duen rasgoa da azala. Orduan, azalekin konjunto hori, ondo tortzaizkigun tono horiek bilatzea izaten da, eta juten naiz tela jartzen arpeira, tono beroa eta hotza, eta juten naiz pertsona irakusten, ze ondo juten zaien da zerrez. Deia kolore guztia dute matiza beroa hotza.
Orduan oso kurioso izaten da, gorria izaleike, baina bakoitza bere gorria du, bere berdea, bere urdina. Orduan, bueno, hor aldaketa txikiekin sortzen da, jo, aspaldi guapa zaude, zeizu, da igual bakarrik tono aldatu zura. Vale, eskerrik asko, eta jende gora tortzen. Vale, eta hor adibes, aldaketa bat egon gore, bai, hor bado jendia, negun, bani bezala, nahiko txubi izateala, eta gero, udan batzuk jartzen dira hor, zea, euskit jai behira eta txokolate bezala gartzia batzuk, hasta kolore txarra rapatzen eta dana, esatezun, me katxila marketxekin, mandizu euskit jai. Hori da, baino, kolorimetria udaran da neguan berdina gertengo luke. Bai, Ze gure azalaren tonoa bat juten gara moreno zen txuritzen. Da berdina, bakarrik udaran igual eskotegiako arropa eta biltzen dugula, da neguan igual gaizkiago ikusten gara kolorekin ere udaran hobeto ikusten gara bronzeatuak da, baino ez da aldatzen. Da, bizitzan zeharrere ez da aldatzen. Bizitzan behin egiten da kolorimetria saio bat, eta betirako balio du. Kolorimetria deitzen da? Bai. Nola aztertzen hori zehazki? Esan dezu bai kolore kondon jartzen, baino zerra rapatzen diozu. Hori da, juten gara tonoak, baina igual 30 kolorea. Eta gero pertsona bakoitza emate zaio bere koloren pantonero bat. Izaten da telan muestrario bat personalizatua, pertsona hori erostea juten danean, bere tonoa konprobatzeko dendan. Adibes, nola aztertuko zenian, adibes, nondik nola rapatuko jesu. Nik hemen Uste erabiltzen dut... hotza izango zarela. Bai? Kolore hotza. Behua naiz bani, Kolorik, Kolore, bai, hartapatzen. Baina, adibes, bai, hemen nik erabiltzen marraduna, urdina, gorritia, eta ni sorti dakatila danakin ondo ikusten naizela. Baina hori txuria eta gorri hotza da. Ez da beixa eta nire adibidez ondo mango liake beixa eta gorria naranjatuak. Orduan izaleke kamiseta berdina, o amantal berdina, baino tono horiek aldatuta. Orduan hoxe, aldaketa txiki horiek egiten dute arpeian, hobeto ikuste hori. Eta hori izango zen, gerriti gora, gerriti bera, dana, geoinetakoak, belarretakok, ez dakit danakin lotura uki behar du danak. Bai. Gero batzuen ez dut, se konjuntado, ba, ez de. O beste batzutan, Pasentzea, ez da. Doan join behar da hori. Kolorimetriak aztertzen du, goiko partentzako diren gauzak. Fularrak, kamisetak, txaketak, arpeira zuzenduta doazen gauza, makiajea, betarrekoak, txapelak. Eta gero beste gauza bat pertsona baten osotasuna. Itxura aholkularitza lan egiten da osotasun baten. Pertsonok ez du urtetzen galea buruak emakarrik. Osapataki. Hori da. Orduan, osotasun hori nola landu ere pixkat ikasten da. Gauza bat koloreak zarrondo gatzen zaigun, beste gauza bat gure estilo personala. Orduan, estilo hori ere lantzen da. Horregatik igual gure estilotik asko irtetzen dugun erropakin, sentitzen gara igual mozorratuta gaudela. Bai. Orduan, hori da. Notatu itea gaina batzutan, esate zuen, batzuk, ez dakit, takoiak indi joazten nian, o takoiak ingo azen nian, takoiak gaitza jarri. O beste batzui oso ondo jute zaie. Edo igual adibidez, ez dakit. O batei hori Amerikanak eta tako, eta ondo geratzen zaizkit, eta beste batzui ez dakit. Ez dakit igual paiazo maten. Bai. Hori da politza, Eta zer da, bestiak ikuste buena, oso behiratzen. Horregatik leheno galdetu izut hori, eta zu, paiazo bezala ikusten bazu, baina beha ondo ikusten bada, nola eman berdiozu horri buelta. Garrantzitsuna zu ikustea ondo, nik uste pertsonaren, pertsona baten eritzirik garrantzitsuena berea dela, bere burutantzako. Nik, ez dakit, askotan, nien izan dut politikoentzako eta lana, eta ez dakit, gero igual deitzen diate, ez dakit ze politiko eta etorri eritzea matea barra ondo jantzi diren, segulan ez guten, nik ezin duzen pertsona txarto jantzi dela. Etortzen maiz ez nola hobetu lagunduko diot, baina ja pertsona bat esatea gaizki jantziala, irutu zait pixkat eritzi frigoloa botatza dela, bere pertsonakin sartzea dela ere. Gero hori ere esaldeun bezala, bai nortasuna eta bai ondo goteko, baina batzutan esaten du ere bai, pixkat liderazgoa emateko, eta bestia baino zeago, eta huago, eta horri biltzen dira politikoke bai bat urdina, eta bestia urdina argitxagoa, eta bestia brigi, eta bestia hor... Bai, txura komunikatu egiten duelako, oraina korbatarek endu ditu eta denak kamisetakin. Ez dakit, gizakiago, humanoago egiteko pertsona, ez gatzeko hain urruti. Baina, horiek pixkat estrategia mailan ere izaten dira, eta, hori da igual, politikoak lantzen dira, baina sigla batzun atzetan lan egiten da. Orduan lehenengo lantzen da, partido horrek zen nahi duen ze transmititzea bere politiko horrek, baina, politiko horrek berak eraman behar du hori gainean. Orduan hor fusioatan barrik izaten da, ze bestela pertsona gehi galdatzen bazu, ez du maten itxura sinisteko bat ere. Kusuleik, disfrazatuta ematen du eta ez du ematen bera. Orduan horrek ez du sinesgarritasuna transmititzen ere. Orduan,
Egia esan nik horre, nik pertsonatan da asko nesentatzen, baina Motorrad marketan asko notatzea. Osa, zu berde bat ikustezunen, ja Kawasaki bat ikusten dut. Gorrilla ikusten eta Ducati bat ikusten dut. Urdinak Yamaha. Ez dakit bakoitza bere nortasuna, ez da? Igual zu mototan ez zain, beste fijatu pertsonetan gehiago. Ni arraunetan. Ni adibidez, arraune munduan semea ondarriko patroia. Trainera ikustezu, eta zu zauztarrez horiz jantzita ezin dezugun. Hori jazte zara urdin, ama gaurre urdaibeko motezu, eta bihar zerbanako bat, orduan motoak, besteak. Antzeko zerbait, bai. Baula, bizkat, relazionatu egiten ditu koloreak ere, pertsonekin da bere itxurakin, ez? Baina, Bai, adibidez, gaur atletikeko motez. Claro. Bueno, launak, hementxe, indeuna da, patata zukatzen utzi, gurina goxatzen baratzuri eta eskaiakin, urda espikoa, moztuko dugu. Egingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Dona Mariako bentara goaz, eta han beti earki jatea. Han egongo idia, bia izpagure zai. Eguerdion, Joseba. Dona Mariako bentara etorri zara eta hemen haizea eta lorea gure etxea erakusteko prest gaude. Zatoz? Hogeita 15 urte hauetan haizetani jatetxonen parte izan garela, bai esango nuke beti gustatu izan zaigula egiten duguna. Eta hori, nabaitzen da, bai haizeak barazkiak erosten ditu momentuan, prestatzen dituenean, nik nola aurkezten ditut edo ematen dizkio probatzea bezeroari. Hosteleritza hori oso mundu polita da, izaten alda. Bai esango nuke hori, ez dakit jarraitu behar duten gure lausemetatik norbait, baina gustatzen bazaizu oso mundu polita dela. Nik esango nizuke ere, hosteleritzan, jendeak gehienetan hori, oso gustora egon dela, bere irrifarreak, bere hitzekin eskertzen dizula zuk egindako lana. Egia da, gero badaudela sari batzuk ematen digutela hori beste izen bat bezala, biak oso importanteak dire, baina hori Michelin adibidez, bi gurman 9. urtez lortu dugu, eta Gia Repsolen errekomendazioa ere hor dugu. Importanteak dire, baina hori, jendearen iritzia ere bai. Eta guzti hori plater batean ikusteko, haizeak erakutsiko digu nola egiten den. Gaur erabaki dugun errezeta, ahate magreta da, gehien bat guk kilometro 0 garelako, ahalik eta ekoizle gehienak hartzen ditugu gure hurbilekoak, eta kasu honetan, ekoizle oso bat dugu oso hurbilean, eta horregatik ahate magretaren rezeta erabaki dugu prestatzea. Lehen pausoa, aranak sartuko ditugu urrepelan 21 minutu. Bitartean, hartuko ditugu tipulinak, xurituko ditugu, eta eskaldatu ginen dugu 21 minutu baita ere. Gure jatetxa badakizue Frantziko muga arrun hurbila daukala. Orduan gu normalki gure etxetan tipula gorria, tipula xuria, txikia, hundigoa erabiltzen dugu. Baina Frantzian asko erabiltzen da tipulina txiki hau. Oso polita da, sabore ematen dio, eta estetikoki plater bat askoz gehiago jazten du. Elegantegoa da. Bestalde jarriko dugu gurina zartagi batean, tipulina egosiak sartuko ditugu hor bertan, eta kolore pixko bat hartu dezaten izanen ditugu sutan. Gero, sartuko diogu ezkaia poliki aterita beure ostotxo txikiak, eta hori salteatuko dugu. Behin hori izanta, jarriko dizkiogu aranak, gure zartagian, eta azkenik ardoa. Eta 10 minutu izanen dugu poliki den egosto dezan. Arana, hidratatzen badugu ur epelarekin, aranak sabore gehiago hartu dezan, ura kendu eta hor ardoa jarri. Gure jerezako ardoa. Igotzen diola guainik gehiago aranaren saborea, potentziatu iten dugu. Orduan izango giluke arana gehi alkola, 4 ordu. Luzatzen da gehiago rezeta, baina hori izanen zen oso aukera on bat ere bai. Eta guarnizio ezala erabiliko duguna da txip batzuk boniatoarekin. Zergatik boniatoa? Zeren gure Euskal Herrian patata jaten da, eta boniatori ez diogu hanbertzeko aukera ematen.
oso goxoa da, oso fina ateratzen da, eta kolore beresi bat emango diogu plater bateri eta alaitasuna. Erabilera oso erresa da. Patata xuritzen dugun bezala, xurituko dugu. Xuritu boniatoa, eta gero moztu lamina xuxenak eta eguzkiloreko olioarekin frejitu. Nere sukaldean Frantziko erreferentzia nahikoa daukaz. Lehenengo Frantzia hurbila dutelako eta bestaldetik nik Luis Irizarren ikasi nuen eta berak asko erabiltzen zuen Frantziko produktuak gurina, tipulina, belar freskoa erabiltzia gure baratzean baduguna, hau oso garrantzitsua da eta baita ere ardoa. Bukatzeko ordun jarriko dugu magreta, jarriko dugu egin dugun salsa guztia alde batean ez dena tapatuta baizik iskina batean, eta gero txip batzuk gainean ikusten duzuen bezala. Bueno, Joseba, hemen duzu gure ate magretaren platera, espero denei gustatzea, itxoiten zaituztegu Donamariko bentan. Mila esker. Agur! Hau palorea eta hau paisea, zeleku txukuna agazuen eta eman dizkizuen saridan gutxi dia. Bertara junda goxatu zazue, etzaten ajun, eta ate hori, zeitxura ona. Gaur atakin inbierra berrez eta ez dakit, hain nagatuko da, baina saiatuko gea, ez da? Bai. Besarkada handi bat eta musu potolo bat. Gurean jarraitzeko, hemen jarraitzeko hemen batzuk jak pixkak gehiago gorritzen utziko ditut, eta gero iragatziko dugu patatakin hasteko. Nik ingoetena da atia garbitu eta mamila atea. Urda espiko hemen txukun egon geha, erreportea ikusita hau txikitzen egon da hemen. Buru belarri. Ba, moldatuko geha. Bueno, hemen jarriko dugu, pixkat ez, kurruskari gelditu arte, eta jungo zeana da, gainuntzeko gauzak pixkat txikitzen, bale? Hemen goizut hemen, hau ja kanpora urdea espikoana, boltxo bat, eta bertara jun, badibidez, piperrak, ba hola, aritutan mozten jun, da bertara bota. Gero, ba, olibak ebai, ba, lau bosatitan tipulak, eta lusoker rospindu hauek ebai, bale? Bueno, baldaude ere bai, geho, modak asko iteu, ez da? Zer da hon, tendentzia zer da torren, nondik etortzen zaigu hau? Bueno, koloreena etortzen da Pantonero Internacional batako. Bai. Hor, jangoikoa bezala, koloreena. Bai. Eta horrek urtero ateratzen ditu kolore batzuk modan. Baina, bueno, ez da bakarrik izaten modako, dekorazioa, publizidadeko banerrak, diseinu grafikoa, eta, bueno, ateratzen dituzte kolore batzuk. Eta pixkat horren baitan juten da, bai moda eta bai, bueno, pixkat estetika mundu hori. Eta nuna aukeratzen dute kolore hori edo, nola izatea hori? hori? Horre iten dute azterketa batzuk jendea zarren bila da bien, da, bueno, pixkat, Mundu mailan izatea, o igual hemen estatu mailan, edo Europan, edo... Mundu maila. Mundu mailan izatea? Bai, Pantonero Internacionala mundu mailan egiten da, eta urtero ateratzen dituzte, kolore estrella bat gertetzen da. Aurten adio zinatea, zindakago. Da berriako ator, txuria. Txurilla, Txuria. White Dancer, White Dancer. Bai, holako gero izena hola estrambotikoa jartzen diote. Dantzan Zama, zuri xeruten da, White Dancer esan da beste asunto bat, Baina, bueno, gero esango nuke, batzutan, orain dela bilu negu horia eraman zan, eta hori, Euskadi Irratia ditu ziaten da, oixo, zama jende jungo zan horia jantzit, eta nik ez du nahi, eseptika izan, baina nik ez dut uste Euskal Herrian milaka pertsona neguan hori jantzita ikusiko ditugunik. Orduan, nahiz eta igual sareetan, dalekuetan, esan ze juten dan tendentzian, Euskaldunok nahiko klasikoak eta nahiko ideak klaru ditugu, eta, bueno, batzutan, igual txurian animatuko gara, baina igual segun ze koloretan, nahiz da moan jamun, ez gara sartzen. Ja, ez gara sartzen egin beste. Eta nun izaten diak gehiago hauek, moda hauek, guztiz aurre egitetu nago kolore horiekin, ez dakitu, estatu batuarrak, o asiakoak, edo hor batez ere... Londres eta hiriburu honditan gehiago itea, edo... Low costeko denda hundi hauek egiten dute. Ja. Igual sartu zein keon olako denda hundi batea, eta denda guztian ez da oso hundia izan, grisa, txuria, belta, eta ez dakit, kolore bat, bakarrik. Eta igual nahi zu bilatu kamiseta marradun bat, ez dago. Ez kauen no, se lleva. Eta listo. Batela, gun, marraduna nazo, batela, arrantzaliena. Baina zu nahi baduzu erabili. Ni adibidez oso salea naiz, nik orain dela, ni naiz komprometida zarrekin egia esan, enoa gezurrek izatea. Baina orain dela urte batzuk irakurri nuen, praka pare bat egiteko, bakero bat egiteko 6.000 litro ur behar zirela eta zan. 6.000 litro ur, bat egiteko? Bai.
Da gero informatu ziren, nintzen da, egia da, eta esaten baino, eske, zenbat mila parakaiten dira egunero, eta asko gainaz dira estaten da iristen gero, juten dira hor Afrika eta noa. Dordun dixik aurrea, erosten dut, o lan amaten diaten dendetan, ze horiek lan amaten diatetan nahi dut beraiak bizitzea, o bestela bigarren eskuan. Eta dena da, bien dauta. Hori reharra da, prakak eta puskauta saltzitu eguain, Hori da, baina gauza askoten da, egin da daudenak, berokiak, dena dago asmatuta. Eta, bueno, igual ez da guztiz bigarren eskuan jaztea, baina, bueno, beste aukera bat ematea arropai ere, polita iruditzen zait. Eta pertsona goitak bere guztua. Bigarren eskuan alde zaude, eta gila esan ez hola, esatezuna low cost, eta azkenian, zuntzitzen nahi gehala. Enbieste erropa ez dugu bihar, eta erosi behar deuna, Niri zei gustatzen erosi bota. Efektu hori eta sentsazio eukitzea, bihar baskari bat dokat ez dokat esar jazteko. Gehiago igual, daukadanak ondo sentitzen naiz, bakoitzai, gauzat ezberdinak ondo sentiaraziko dio, baina pixka kriterio batekin erostea pertsonak. Ez, eramaten dalako influenza horretek jantzi duelako. Zuri, ni jendei galdetzen nahi, zuri gustatzen zaizu hori? Bai, jantzi. Ez, pertsona biztazu baino gehiago. Armairu aholkulari ere bazia, ez da? Armairu eta nola aholkatzen dezu? Nundikan jutezea hori aholkatzen goteko? Juten naiz pertsonan etxeta, eta lehenengo galdeketa bat egiten da, eta ikusten da zar daukan, eta bere arropakin juten gara hoi gainen, o bestelako era jantzita, luk desberdinak egiten, eta igual berak ez zituen asmatuko lukak baiten ditugu, nire gaitasuna pixkatori da, eta gero egiten da valorazio bat, basar behar duen, bera nahi duen bezala jazteko. Eta askotan igual, erosketa tontua dira. Egia esan nigre bai, dazkat ez dakit zenba gauza, ni piztan dakat, txintxilika baina beti aurrenengo lago bostak erabiltzituzu, eta beste denak handaude, ez dakit. Hortik azten naiz. Jo honek ez dituzu erabiltzen, zeba, zuzu erabiltzen, venga, baina hau hola eta hola kombinatzen dugu, ostra, igual hola bai. Lenguzu editzio normalean, lenguzu editu eta, torri aia. Ea maitzak emendik nahi tukendanak, eta hola itet. Garbiketatxoak ere egin behar izaten ditugu. Gure gizartean, daukagun gizarteagatik, gehiagik ere daukagu. Eroz zertan. Orduan, batzutan joan barri izaten gara, garbiketatxoak egiten, da ikusten, zer behar dugun, beharra, ez da, dena daukagu. Nik esaten, nik erropa dakat etxen usten dut, jubilatuta gero arte. Antxe, erropa dakat bibizitzako. Taila mantentzen bazu. Hori komeri. Baina, klaro, askotan pasatzen da, pertsona horiek igual daukate arropa asko, baina sentitzen dute duenakin ez dila ondo sentitzen. Orduan hori kuriosoa da, berriro gauzantzako aroztea juten dira den da, da berriro sensazio berdin haukate. Orduan nire lan izaten da, etxean daukan hori bestera bat erabiltzea, eta igual ere askotatxo hori aldatzea, bera hobeto ikusteko. Azkenian zer dakau gehiagi igual. Ez daki, jakak, o dazkau gehiagi zapatilak, edo zer da soberan dakauna eta ez genuna hainbeste euki behar. Ditut bi eratako bezeroa dituto pertsona daudela esango nuke. Beti basikoa erosten dutenak, orduan dena basikoa dute eta ditut zaila beti berdi jazten direla, o ni bezala dena fantastikoa erosten dugunak. Orduan dena fantastikoa da orduan elgarren arten. Orduan nire lema izaten da, 170 basikoa, da 130 fantastikoa. Fantastikoa, bale. Orduan ikusten badugu, dena basikoak, zoze fantastikoa erosten, fantastiko pilaukat, zoze basikoa behar dut. Eta esango nuke gaur egun ohitura handia dugula zapatila erosteko. Eta oso ondo dago, baina Euskal Herrian bizi gara. Eta batzutan egun baten elurra egiten dut, jendeak dauka 25 zapatila pare armairun da, ez dauka... Eta ebitakoik ez. Euritako bat. Orduan, pixkat hori ere Nik hori uste denboakin ikasietela, bai. Leno hori da, gaina beti leno zapatila batzuk esortzen ditu bi, eta ni erabiltzen ditun txikitu arte, ja. Txikitu arte, baina hori da, gero esatezu, euritan, lehorrean, neguan, beti... Hori da, igual... Guain hiltzen ez, udan txankletakin, itxitako txankleta gustatzen eskit, aproposa diala, apalgatakin bai, eta negun, hori, erosi zapatila batzuk honak, ez da izula hanka bustitzen, ez eukitzeko gotza, ondo eukitzeko. Aproposak, ni igual askotan juten ez gehiagi zean bila. Erosotasuna, ez da? Aztenetik guztia txandala erabiltzet, txandalakin, guztu, sudadera bai. Eta, baino, esatezuna, badaude batzuk hor, aztenetik guztia juten diana zu bezala, nola esan dezu ditza, nadola bestuario arrunta eta bestia... Fantastikoa. Fantastikoa, no? Fantastiko eroso ere izalik, Batzuk aztelentik igandea fantastiko, ez da? Baina fantastiko eroso ere izalik, Hori da pixkat zer bilatzen dugun. Hori estiloak egiten da. Estilo kasuala gustatzen zaien nahi,
Normalean... Ni batzutan pentsatzen, zergatik aniten deu, etxea iriste zenean eroso jartzea, ez da? Hombre, Etxea iritsi, refugioa. eta eroso jarri, pijamitakin, batxo, zapatia erosuak. Erosuna gauzu ibili zobetzea pijametan kale ateatzen. Bueno, gaur eguneko txandal batzu eta eroso ibiltzen mazia, kalen eroso ibili. Pijama gendu, bale, kaleko pijama garrik, autotxekin da goira esartzeko, bale? Baina, pijama egin zebazke ibiltzen kaletikan, eroso balin bada. Hori ja. Me pasau. Bai, pijama ez, baina bueno, erdi pijama antzeako txandalo joak eta pagat. Hori da, eta nire ikusten eroso, iruditzen ez, eta askotan zera praka garri, eta petia barroa, eta hau apreta inda, eta gero, izerdita eta peauta, eta esaten, nola da bil jendia. Nik izango nuke hori ere pixka lehenda urbana dela. Pertsona bat elegante jantzilik eroso. Bai, baina gero etxea jungoa eta pijama jarriko. Hori bai, hori bai. Eta hor bai hongoa da eroso. Horro pasarra. Pero pasa, ni adibidez etxean beti unutzik. Eta udan askotan ebai, esate alparka eta txakleta eta askotan unutzik. Maleko iratera presta, eta jendia batzutan raro, eitzeizu. Eta esatezu, jode, ba nik izton eroso, ni joa, eta zu bihatzako lo gertuta. Hori da. Baina zuri ez dizu importa, horrek ze pentsatzen dut, ez berdin guten zara Dio binutzik. importa etxea jungo eta hola gartzen eta kaspillan belpeltza gata. Hortxe lan. Katxila, mar. Ai, ama. Ba, baina, bueno, bai. Garrantzitsua da, hori da, kale atatzen zenean da guztua ibili, eta... Ez, eta zatezuna, guztua sentitu, ez da? Hori da, zutzako igual ematen dizu askatasuna oinutzik ibiltzea, eta berdin dizu jendeak esaten du, eta biltzea oinutzik, eta igual beste baten nahi du, astean behin irtetzen da kalea, eta beretako egin jumaleko ian antxo elegante pasitan. Bai. Igual bere beharra hori da. Da beste batek igual ditu bikiak, eta ez dauka aztiri pentsatzeko ze jantzi behar duen, da paren hartu duna jantzi duta irten da, da bestea, ama atre behar du ziarra behar zen, da bakoitza bere beharra ditu. Orduan, hoxe. Baina estiloa bakoitza bere aukitzen du berdin da zer egiten. Hori hola. Bueno, somos guasoekin. Bueno, zer nibizkat berba asko eta hau bitxi, Mine ematen da hori da, behar. Bota, nagazu hori ja ontzia ondira. Hemen ingo detena da nik. Betu ja, mamila atia dio, barrun sartzeko. Hemen ingo detena da, betu, azkenengo golpe emango jot. Honei, ura ateatzeko. Eta hemen indeu mantekilla noizet deitzen dela, hola. Kisto nuzei goxuak, hola, urrana, batzu jana, eskaiana. Eta ingo detena da, hemengo ura atea. Vale. Hau bertara sartu. Hau bertan jarri. Eta gero honekin ingo ditugu, opiltxo bere zoiek. Hor erretak gatu dan, azpin lagako jot. Vale, hau listo dakau. Hau garbitzea gotako deu. Eta ingo deuna da, beste reportari bat ikustea, jungo bea. Goin berditugu opiltxoak prestatu, barrun ata eta gazta sartu. Honekin ingo deuna da maionesain eta dena prestatu, eta bitarten ingo deuna da, jungo da, gertu osasun zentrura, eta irakutziko dugu, hola, ahoko piercingak eta nola betu batutan. Zea juteko, baino, kalte itegoela. Bai, Bai, ikastea guazen. Bai. Oantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, Aider Unamuno naiz, Eibarko gertu osasun zentrutik. Eta gaur, ahoko piercingek dauzken arriskuri buruz hitz egingo dugu. Guazen! Piercingak itxura baten estetika edertzeko, hauan politxak gelditzen dialako jartzen ditugu, baina konturatu gabe zelako kaltiak sortu leikezen hauan. Metala, fibra de vidrioskoak izaten dira eta ahoko egitura desberdinak zeharkatzen dituzte. Zulo batein eta zeharkatu. Segun eta ze lekutan daren, kalte batzuk edo beste sortuko ditue. Adibidez, fijau zaitxie hemen, zelan mingainean daukan kokatuta piercinga. Bueno, zulo honek mingaina zeharkatzen dabe, eta hor zulo bat sortzen dabe. Zulo horretan pentsu zenbat zikin sartu leiken, zenbat bakteria, virus, arkea, protozo, gauza asko. Eta edozein zauritatik sartu bai eta garbitzen zailak dian bakteria horiek gorputzeko beste atal batzuetara joan leikez, bai mimizia, bai alzheimerra, bezalako gaixotasun serio batzuk sortzeko aukera emanez. Eta gainera, mingaina beti ahosa paixan kokatuta egon behar da, guk ondo txistua tragatzeko. Eta muskulo horiek, mingaineko 17 muskulo horiek, mugimendu egoki bat eitzeko. Bi bola hauek ahosa paixan kontra baldin badaka, mingaina ez da ondo kokatzen, eta txistua geizki tragatzen hasiko gara. Horrek arazo asko ematen ditu hitz egiteko
ahoskatzeko orduan, baina baita mugimendu hori lepora joan leike eta lepoko minak sortu. Beste batzuetan piercingak espanetan jartzen dira. Espanetan kokapen desberdinak auki leikez, aruak, bolak, nahi beste aukera dakau. Zer gertatzen da, bola hauek, bai bolak edo bai eraztunak berak, barruko entzian kaltetu leikela entzia desagertzera arte. Bai? Entzian rezesinuak deitzen dianak, hau da, entzia jaten joaten dia, behin da berriz mikrotraumatismo txikixak sortuaz. Eta horrek, hemen ikusten duzuen moduan, entzia bere lekuan egon biharrian, jeisten doia. Hortzak bere lokarrixa, bere euskarrixa galduko dau. Eta piercing bat dotori hau jartzearren, hortza galtzera heldu leike. Eta mikrotraumatismo horiek entzia kaltetu leiken moduan, esmaltia edo hortza bera ere kaltetu leike. Hau da, kolpe txikixak ematen ditue bai txistua tragatzen den bitxartian, edo ohitura asko hartzen dabe, ikusi baldin badozuen horbait seguru dakazuela inguruan piercinga dakana hauan baitzen, eta jolasten hasten dira, piercing horrekin, ikutzen, jolasten, eta eguneroko traumatismo horrek hortzak apurtzera heldu leikez, edo piercing horrekin jolasten daren bitxartian golpe bat jaso eta hortzak apurtzera heldu leikez. Eta beste kalte mota bat mukosak berak sufridu leikena. Begira hemen nolako zauri, jaga daukan, piercing honek kontaktu sortu da bena eta zelako inflamazioa dagoen hemen inguru guzti honetan. Horrek gure gorputzeko sistema immune hori mantentzen dau aktibo denbora guztian eta benetan biadanean ez dau ondo funtzionauko. Beraz, piercingek ez dau nahi. Bueno, guzti hauek entzun eta gero, piercing bat jartzekotan baldin bazare, Joseba mesedez ez jarri. Eta baldin badaukazue, kentzeko modua ere badaukazue. Eta guzti honekin, beste bat arte. Agur! Aupa, Eider, mila esker, eta egia esan, bai nik usten ditun, ez da? Belarretakok eta hemen da bestia eta ahokokenekin hain beste arazo mate zituen ikan, ez da? Zuk baldakazu, hola, piercingikan. Nik tatuajeak eta hola. Piercinga ez. Eskerrak, ez noa nahiz, bestik ez dugu berro, nahinak bere estropeau eta... Eskerrik asko, Eider, zure aholkoengatik, egia esan nike, ez dakat, belarretako hemen, bai, hileno hemen, eta goiane, bai. Gero goikoak endu nituen, porque mina matezin askotan. Baina, hau, kokon hau ematu ja barruan sartutak, atela ez dakit. Hori ja zeurire, hori ja zeuzaia. Noiz beika bai, atea garbituta egiten dut. Bueno, eta, ez dakit, zure bai, aholko dituzu hori piercingak eta tatuajeak eta hori badi juare jaskerakin bat? Bai, hori ere azesori bat, pertsona batek rollo, ez dakit, makarrago, rollo kanaiago. Bai, ez da. Apizka rollo hori bat dio. Gaur egune, nik hemen daka golpia, bekainia, baina gaur egune bekainak eta hola dana mozteitu, ez da? Hori da, bai. O dekolorau. Dekolorau ere, bai, ez Mira da? da gokizun dekolorau eta. Bai. Zerrat, torri San Martzonatik eta aritze, ez zuen ematen bera ere. Pasada, egiten du, Bai. Zerrak dekoloratzeak. Bai, bueno, modak izaten dira pixkat. Zango nuko igual gaztetaz egiten ditugula gauza horiek gehiago igual. Bai, ez da. Ja da batetik aurra ja, Nahi nik uste dago kilometrotan inula, kilometrotan leho bai, baina hon ja hemen ja, gero lo mina ematen dit, eta minak eta handiago gazte zaizkigu, eta bai, gauza horiek. Bai, esaten du, azkenean bekaina ere bai, bat nervioen bat harrapatuta, eta nik esan baten batek arpeginan arazoak eta hori nezkeo. Integotan profesionalak inin, eta hauan, Eider esan duen bezala, ez bazu egiten hobeto. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen, inberdezuna da ja, behitu, dena dakazu txikituta, urde espikuare kurruzkari, tipula hauek txikitu, eta gero ja maionez egingo duten elkartzeko, bale? Nik hemen ikusi zuen zer erreziten nahi naizen, bakarri daka, gurina, eta hola, bota etenian, gatza pixka bota diot, sosito esibiltzeko, eta huelta, talua bezala esan dizuten bezala, bai joa hemen. Eta guain, huelta mateotenian jarrikoet, ata pixkat, gazta, eta bestia gainean. Bagoaz, txerrek itxarraka, bale, hau martxan dakau, eta hor jarriko izutena da, gero, behitu, botako jozu, oliba olioa, ekiloria, bitatikan pixkat, maionez egiteko, eta gatzare bai. Honegia badakanez, nahikua. Bueno,
Bakite bai, gauza gehiago egite dituzula, ez da? Nola, bakit, dendetan, da jote zehala kontatu pixkat, zer gauza gehiago egite dituzu. Bai, hoxe. Bi eratako zerbitza ditut. Biretako? Bi eratako zerbitzuak. Zerbitzu. Batzu dira, pertsonalki egiten diren lanak. Bai. Eta gero, pertsona horiekin erostea ere jute naiz. Batzutan, Osea, erosketak egitete bai laguntzezu? Jute naiz dendetata. Eta gero beste zerbitzu bat oso guztuan nagoena egiten dut, denda batzuk ja hartuta ditut, eta egiten ditugu larun bat arratzaldetan temporadan kurtzoak, kolorearenak normalen izaten dira, siluetaren ari izaten da. Eta hor, 10 lagun batzen dira, 14 baino gehiago ez. Eta hor aztertzen da pixkat, pertsonako itzai ze kolore ez da personalizatua bezalako sakona izaten zerbitzua, baina, kalida, fria da, koloreak eta ze ondo tortu zaion, eta gero ukitzen dute bono bat gastatzeko dendan. Denda oten da itxita, denda jartzen du pikoteoa eta giro oso polita sortzen da. Euskal Herrian garrantzitsua pikoteoana, ez da? Bai, hori da. Eta igual tortzen dira amalabako, lehenguzinako plana egitea, eta ikasi dituenak, betatzen naranjak ondo baten diana, eta gero dendan azten dira probatzen hori, eta dendare itxita oten danez eta, pixkate... Bai. Hori gertatzen zaigu igual dendan da jazteko gari den da beste jende eta bira taula ibiltzegeare bai? Hori baino gehiago gaur egun denda hundietan sortu dana, ni ondarrotarra naiz eta gehien harritzen nagoena denda handi hauetan da, jendea juten da Donostin eta txakurra egin da paseatzea, denda. Ja. Eta igual, hombre, Pepito eta txakurra Santxe Barretan da, denda barrun, igual pixkate hori baino, hor ja margarren bueltan, ja erosiz zaizuna gustatzen, hor zaude demora guztien konsumo hortan. Denda txiki hauek igual, beste bateko produktua dute ere, eta igual, izalik, pixka garezte hauek ere, baina eroste hori kriterio batekin, pertsonak baloratzen du, eta erosten du, baina pixka kriterio batekin plana ere izan du, beretzako momentu hartu du, eta dendan ere jende gutxiago, bere intzako itxita, eta giro polita sortzen da. Ondo egoten da nare bai, arralde hortatikan, ez dakit igual batzuik berdintzaio, baina zozer ostezunien da kaletik atatzen zenien, da ez tezunien ikusten jende asko zure ropa berdina da kalare. Hori ere. Osea, ez dela esatzen dira, honek honea ega bestia, eta dana txamarra berdina egin, Gutxien gustatzen zuen zaizuna, zu bezala jatzea. Hori da. Hori sortzen dute, eta bueno. Gaizkia maldezean batekin, nahi katila mati, eta ire txamarra iguala. Hori da. Eta, denda konkurso horiek oso daude, bai. Eta nola antolatzen duzu, nola topatzen zuen? Adizu badakizure dendatxua, dendatxua ez nola ditzen duzu? Estudioa, bai, nire ez daukaten dut. Donostin dakazu, ez da? Bai, Galerna Estudio negian lan egiten dut. Eta gero denda hauek, orain dela urte batzuk hasi ginen, Zumaia juten naiz, Tolosa, Zumarraga, Gernikai hartuta ditu denda batzuk. Denda bakoitzak bere kursoa egiten du eta bere xarma jartzen dio ere ez. Eta, oso gustuan nago ia esan. Jendeak ere bete egiten dira, eta jendeak ere erosteko beste kontzeptu bat igual, ikasten du. Eta, pixkat hori ez. Erosi bai, baina pixka buruakin. Eta erosten duguna, denbora gehiago irautea, hori da gure lema. Fundamentuakin, erabiltzia eta goxatzi aldi berian, ez da? Hori da. Bueno, hemen txe, gaur egun badator, eta getxiki ez dakit itzein dugu, baina lana ez dugu bukatu. Etxiber, lana ez dugu bukatu. Bai, ondartarrak berba askota, Bai, hori da, ondartarrak berba askota, eta beresi gainea. Ondo. Bueno, ingo deuna da, betu, hau hemen jarri. Gazta jarri barruan. Hau jarriko dugu hemen. Eta ingo deuna da. Utzi hori azpitikitia, pixkatola zanpatzen, dena onda urtutzeko eta dena ondo berotzeko eta. Ingo deuna da, maionesa prestatu, dena elkartu, eta guantxe gatoz platera eratzea. Bueno, Aitziber, listo geha ez da? Nik hau emintxe dakat, mostuzteko atea deu, sartaitikan, kontuz atea bihar da, Bale, hau hemen. Earra ensaladia berezia prestatu esuna horre bai, Bai, honek txura darra hau gazia. Bai, hori da, dana gazia eta fundamentuakin. Venga, guain, arteako dugu horrela. Bituze gauza arrain deune. Bituze pusketak, gaztakin, atakin, patata berezi hau. Ona, Aitziber, arrain dugu, esan tezu gania jaten ona zehala, no? Bai, jateko ez da gane problemaik, ez da gane jateko.
Bueno, hau listo, hoi listo. Hau zer? Hoi Baina hemen ez da jarriko dut. gehiago? Nahiko, Ondo. nahiko. Ondo lantxan? Oso txukuna. Hemen jarriko etola. Dotore jartzeko. Itxura balio dulako, ez da? Ba, beti. Hori esategu, ez da berdina plater batea gauzak bota o jarri. Hombre. Ez berdina da. Gara, etxura. Aitziber, eskerrik asko tortzeatik. Gaur ikasi deu, beti ikasten gaude. Eta gaur Aitziberren eskutik ikasi deu. Eskerrik asko zeuei. Zeratuko gea gure koloriak eta jartzen da bihar ditunak eta bakizu estunak harrapatzen kolore hori, Aitziberre ikasoin gozatzeko. Bueno, hau horrela, eta berde pixkatekin, izto dakau asuntua. Bueno, lagunak, mi esker zueire bai horreoteatikan, eta Eskerrik asko. ikusiko gea. Ondo Goibel izan. launian pixka goibel eta izpilo nena izen ondo ikusten, Aitziber, Deitxu. laundu. Torri! Agur. Gero arte.